Ongi etorri ikusentzuleok Armaiatik saio berezi batera. Gaurkoan hauntzen lasterketa izango dugu izpide bertan elgetan. Jarraian, egunak eman duena. Goizeko 10, jotzeko 10 minuturen faltan, ara, antxumeak eurendako propio prestatutako mendi lasterketa asteko gertu. Ia 4 kilometroko distantzia, 180 metroko desnibela gainditu behar zuten, horra kuadrilla polita, hemen edo urtetik urtera geroago eta gehiago dira lasterketa egitera animatzen direnak, elgetan herrigunean hasi eta goiko menditik buelta emanda osterare herrigunean zeukaten helmuga. Bitartean minutu gutxi geratzen ziren nagusien lasterketa azteko. Bueno, etorri geha honea hori jotikan gatoz, aurreneko gauza hori, eta bueno, urteko aurreneko hendik, eta personalki aurrenekoa, eta bueno, gogoakin dator, a ber, ze ateratzen. Egualdi freskoa do, baina bueno, gogoakin. Lehenengo aldiz elgetan? Aurreneko aldi elgetan, bai, aurrenekoa. Sentsazioak onak, eta bueno, apurtxo bat goiz pasa, disfrutetan, eta ondo, sentsazioak. Lokatzen sartzeko prest? Bai, guztetan jaku, así que gogoakin sartzeko lokatzetara, bai. Gogoakin, niretako lehen naia esango da aurten baiara ditzen dudana, eta gogoakin azteko, gura aldiza aguantatzen dauen, eta berriro azaltzan sartzia, bai. Ezin da zure helburua gaur? Disfrutatzia, badaki lokatzasko dauela, lokatza guztetan jaku, baina urtetzia eta disfrutatzia jendiaz eta gozatzia. Lehenengo urtia eta pixa nervioso, baina zapatilla berriak indator, ikustea ber nola joan, gauzak. Eta gaurko helburua, zutzeko? 2 ordu terdi, 3 ordu ordean. A ber zemuzti joan da. Bukatzen dugun eta gura disa nahiko ona dago eta, bueno, zeitzen dugun. Lehenengo aldi zauntzen lasterketan? Bai, lehenengoa, a ber. Ezagutzen duzu ibilbidea? Ez, bueno, ikusi dut zela da, baina intxorteta ezagutzen dut, baina dana beste zatixa ez dut ezagutzen. Egia esan daiko urdurinago nire lehenengo maratoi erdia delako, eta oso pozik zuekin partekatzearen. Bueno, gu pixka festara gatoz, gu ez geha oso pro, nahiko popularra geha, eta bueno, lagun badak hau hemen bertan biziana eta ondo pasatzea. Ezagutzen duzu ibilbidea ingurua? Bai. Lehen urte ere zinen atea, baina bestela ja, ez dakit, 3. da, eta, ondo pasatzea. Bueno, momentuz gogo bai, gero aldape egoten aztenko momentuan, hor ja, espero gogoak etortia. Baina, bueno, itea, disfrutaia eta lokatzu eta etortea. Ikusten zaitu Antxolako 8.000ko kamiseteaz, hau, ez dakit, Bailarako 2. orduan? Bai, 2. bai, loina perpa egiten, eta, bueno, aber zela faten dan, ez gain lezun egiten. Sentsazio honekin dator, beste lasterketa batzuk ere egin berri ditut, eta ea zer moduz moldatzen nahi zen. 3. aldiz da itxen dana, eta bintza lagunekin 3etan etorri gara, eta hemen gauz berri do. Lokatzetan sartzeko prest? Bai, danerako prest. Bueno, Elorrioko izen da ibilbidea ezagutuko zu? Buruz bera daki, bai, hori kontrolauta dekot. Sobre todo, azkenengo zatiz erdeiatik aurrera hori memorizatuta. Eguneroko entrenamenduak bertarito da, así que a ber urtetan dan. Piskat urduri xamarra atatzen dan eta disfrutatzera. Ezagutzen duzu ibilbidea? Bai, gutxi gora bera. Nik ez. Sorpresa. Sentsazioak ikusiko gazikeran, zeke karrera luzie da, bueno, erdea arte homo heltze gazen, da gero ikusiko da. Ezautzuko dana, rekorrido dana, da, bueno, lokatza egongo da, baina, bueno, disfrutauko! Temporadako lehenengo karreriak guretzako, eta, ber, zertetza egon. Lokatzakin pixke bildurrekin, baina, bueno, ikusiko dugu. Ezagutzen zenuen, hauntzen lasterketa aurretik edo? Entzun da, egin da ez, lehenengo aldia, bai. Eta ibilbidea ezaguna? Nik ez dut, zerre behitzen, ni lagunak esate ibena, dakit 22 kilometro dila, etorri eta egin. Jazta. Animo eta gozatu. Eskerrik asko. Horra bada, lasterketan parte hartzeko, hauntzen proban parte hartzeko, prest zeuden korrikalariei lasterketa aurretik hartutako adierazpenak, antxumen lasterketaren irteera ere ikusi dugu, eta ondoren, goizeko 10etan puntuan hasi zuten lasterketa irudiotan dozuen gizonezko eta emakumezkoek. Guztira 251 lagunek lortu zuten helmugara iristea, 20 kilometroko ibilbidea osatzea, eta batek baino gehiagok erretiro hartu behar izan zuen. Izan ere, bezperan botatako euriak dezente zaildu zuen proba, erabat baldintzatzen duelako ibilbideak lokastuta egon edo ez egoteak. Makina bat korrikalarik amaitu zuten lasterketa karranpekin, giharretako arazoekin
eta horretan prestakuntzak bai, baina ibilbideko lokatzarak ere zuen askorik lagundu. Horra, Elgetako mendi lasterketako lehenengo metroak eta egin beharreko lehenengo lanak Eguarbitzako tontorrera bidean zituzten. Elgetatik segituan pasa ziren San Roque Baselizatik, handik Karabietako gainera gutxi gora bera 2 kilometro inguruan, Eguazpeko bordatik pasa ziren 3 kilometro eta erdiko ibilbidea egindakoan eta diogun moduan 4 kilometro eginda zituztenean iritsi ziren Eguarbitzara. Guztira 20 kilometrotan 1130 metrotako desnibela gainditu behar zuten, lasterketa 461 metrora hasi zuten, garaiera horretara dago Elgetako herria, gutxi gora bera, eta lehenengo egin beharrak diogun moduan Eguarbitzara 715 metrora dagoen tontorra. Irudiotan ikusten dozuen moduan, zerua erabat lainotuta, baina ateri, une horietan behintzat, ateri lasterketa hasi eta lehenengo ordu erdian ez zuen euririk egin, bezperan bai, zaparrada ederrak bota zituen, eta ibilbidea erabat lokaztuta topatu zuten mendi lasterkariek. Behetik gorako bidean horrebeste ez, baina goitik berakoetan lanak dezente zaildu zitzaizkien irudiotan ikusten ari zareten mendi lasterkariei. Mendian utziko ditugu hauntzak, Antxumen lasterketara bueltatuko gara, horra, gaztetxoendako antolatutako lasterketan, Unas Agirre Elgetarra izan zen irabazlea, 17 minutu eta 29 segunduko denbora eginda, Aritz Barbier Donostiarra izan zen bigarren, eta 3. postuan sailkatu zen Xabat Aiaztu Ilizarralde Antzuolarra. 4. postuan Aritz Gilegi Irizar Elgetarra, 5. Luken Uriarte San Pedro Elorrioarra, 6. Xunlarrea Olaberria Segamarra, 7. Amets Agirre Elgetarra, 8. lehenengo emakumezkoa Alaitz Berasaluze Bengoa eta Ura Anaiarekin batera, Jakez Berasaluze Bengoarekin batera helmugaratu zen 22 minutu eta 45 segunduko denbora eginda, horra arrasateko Anaiarrebak, emakumezkotan 2. zailkapen orokorrean 10. Noa Herzog Franco Ergararra izan zen, Bergarako Ibone Diaz izan zen 3. emakumezkoa, 4. Sara Poza Rubio eta 5. Nerea Badiola Unzurrunzaga, azkenengo hau ere Bergarakoa. Horra bada, gazteen lasterketako irudiak helmugara iristen eta bueltatu gaitezen ostera ere, hauntzen lasterketara, bueltatu gaitezen nagusien lasterketara. Eta irudiotan, lasterketa irabazi zuen gizona 52 zenbakidun dortxalarekin, Aritz Sardina San Martin. Iruñakoa bera, 6. postuan lasterketako puntu horretan lehenengo kilometroetan, indarrak ondo gorde zituen atzetik aurrerako bidea egin zuen, izan be, aipatu moduan aurretik beste 5 korrikalari zituela ikusi dugu, baina 20 kilometro horietan aurrekoei lasterketa luzea egin zitzaien, eta Aritz Sardina horiek aurreratzen joan zen. Eta hemen emakumezkoetan nabarmendu zen korrikalaria, Oiana Kortazar, hau ere sasoi betean dago, baina lasterketa amaitutakoan aitortu zigun, behetik gorakoan, baino goitik berakoan sufritu zuela gehiago, aspaldian nekatu ere egin dela horren beste lokatzartean lehiatu behar izateaz, alakotxeak izan dituelako azken lasterketak, azken hilabeteotako lasterketak, duela hilabete batzuk eroriko satarra izan zuela, eta horrek oraindik baldintzatu egiten duela, konfiantza falta zaiola goitik berakoan eta nahiago izaten duela tarte horietan lehen baino lasaixeago ibili. Beti gorakoan baino sasoi honean dago Elgetarra eta diogun moduan aurten ere arena izan da garaipena. Oiana Kortazar Arantzetak ordu bat 54 minutu eta 31 segundutan geratu zuen erlojua eta diogun moduan aurten ere Elgetako lasterketan txapela jantzi du.
Aurtengo edizioan ere Elgetarrak beste maila batean dagoela erakutsi du, kontrarioek ez zuten askorik estutu 15 minutu pasatxoko abantailarekin helmugaratu zelako Elgetarra. Segituan ikusiko dugu bigarren sailkatu zen mendi lasterkaria. Ara, irudietan, Zaldibartik etorritako Nora Narbaiza Albizua 2 ordu 9 minutu eta 3 segunduko denbora egin zuen. Nora Narbaizak eta honek bai, lehia polita izan zuen arrasatear batekin Elgetako lasterketan protagonista izatea zer den Ane Zabalarekin. Izan ere, minutu pasatxoko abantailarekin helmugaratu zen Nora Narbaiza, gertu zetorkion atzetik Ane Zabala. Horra aurrean ibili ziren emakumezkoak, elkarri postua irabazi eta kendu alaxe ibili ziren lasterketako une askotan, Nora Narbaiza, Ane Zabala, Zutoia Odriozola eta Maialen Artiatx. Zaldibarkoa bat, arrasatekoa bestea, atxondokoa hirugarrena eta Elorriokoa laugarrena. Leia polita horren bestez, 4 minutuko aldea bainotzen egon bigarrenetik laugarrenera, eta esan moduan aurrealdeko emakumezkoen borroka horrek kolorea eman zion lasterketari. Podiumean nor sailkatu, leian ibili zirelako. Gautiak. Behin Eguarbitza atzean utzita 4. kilometroan Goikomendi gainditu behar zuten 7. kilometro terdian, eta azken aurreko Tontorra Erdeia zeukaten ia 15. kilometroan. Bada irudiok hortik pasatu ondorengoak dira eta horra lehenagoko irudiotan 6. postuan ikusi dugun, baina ordurako intxortarako azken malda horietan lehenengo postua errekuperatuta zeukan lasterketako irabazle Aritz Sardina Iruindarra. Berak ezarri zuen markarik onena, ordu bat 42 minutu eta 47 segundu. Inigo Pradera Maiabitar eta bigarren sailkatuari minutu batetik gorako aldea aterata, ordu bat 44 minutu eta 7 segundu egin zituen honek, eta podiuma Josu Urrutiak osatu zuen ondarrutarra bera, ordu bat 45 minutu eta 46 segunduko markarekin. Horren bestez, orain momentuan irudiok 18. kilometro ingurukoak dira, intxortako Tontorrean gaude, horre saleen animuak bai, baina haize sakarra ere bai, eta diogun moduan betik gorakoan, lokatzarak ez zuen aparteko kalterik eragiten, tarte hauetan bentsatez, baina Goitiberakoan hortik Elgetara osterare jaitsiera azkarra dago, azkarra eta sakarra, 721 metro izango ditu intxortako gainak, eta 467 metrotara jaitsi behar ziren korrikalariak hortxe zegoelako helmuga, alegia Elgetako herrigunean. Kilometro eta erdi ez dute hor gehiago, baina kilometro eta terdi horretan asko irabazteaz batera galdu ere beste horren beste egin daiteke. Eta ona, helmugako zuzenean, lasterketako protagonistetako bat, gizoneskotako protagonista nagusia, lasterketa irabazi zuen Iruñako Aritz Sardina San Martin. Ordu bat 42 minutu eta 47 segunduko denbora eginda, indarrak oso ondo neurtuta, etzen itxutu hasierako kilometro horietan, esan dugu 6. ikusi dugula lehenengo Tontorretatik pasatzen, bigarren postuan 158 zenbakidun dortxalarekin eta etxeko txikiaz lagunduta Inigo Pradera Belar, Mailabiarra Bizkaitar bat bigarren postuan eta podiuma osatzen beste Bizkaitar bat, hau kostaldekoa, Ondarrukoa, Josu Urrutia Zubigarai. Horren bestez, Debagoiendarrikez gizonezkoen podiumean 4. Mikel Arriola Eibartarra izan zelako, 5. Usansoloko Alexander Ordeñana, 6. Bergarar bat, Xavier Urrutia, 7. Ermuko Oier Beitia, 8. Daniel Ibarrondo hau kanpezukoa Arabarra, 9. Aitor Bastida eta 10. Jon Igartua Elorrioarra. Ostera ere, helmugako irudietatik, intxortako gainera, azkarrak segituan iritsi zirelako helmugara, baina
hau herri mailako lasterketa ere bada, bakoitzak bere erritmoa izaten du, pentsa azkarrenak ordu eta 42 minutuan egin batzuen lasterketa, helmugara iristen azkenak, baina horrek ez du meritu txikiagoa, 3 ordu eta 56 segundu egin zituen. Eta ona hemen, Oiana Kortazar lasterketako azkenengo gainean, intxortan. Ezkerreko eskuan edatekoak, eta goiti berako bidea lasaiago egin zuen, lasaiago kakotxartean jarriko dugu, izan be, berak esandako moduan, lehen aipatu moduan, goitik berakoan, lokatzetan, orain momentuan, nahiago du, lasai ibili minartzeko estelako asko behar. Elgetarraren lasterketan gizonezkoekin batera egin zuen, urrengo emakumezkoa Nora Narbaiza bigarren zilkatu zena 15 minututara zetorrelako. Eta horra, Elgetarra herrikidea, etxean lehiatzen, Oiana Kortazar bat zenbakidun dortxalarekin zalantzagabe favorito nagusia, sailkapen orokorrean 15garren sailkatu zen Kortazar, emakumezko onena, ordu bat 54 minutu eta 31 segunduko denbora eginda, Kortazar 2025ko hauntzen lasterketako irabazlea. Ondoren, beste korrikalari asko helmugaratu ziren, izan ere, Nora Narbaiza 52garren postuan helmugaratu zen 15 bat minutu ingurura. Bitartean, herri mailako korrikalari gehiago, intxortara bidean azken malda gogor horietan, eta ordurako gehientsuenak onenak emanda. Horra, bigarren sailkatu zen Nora Narbaiza 18garren kilometro inguruan. Intxortara iristeko azken metroen faltan Zaldibarkoa, minutu eta erdiko abantailarekin gutxi gora bera, atzetik zetorkion Ane Zabala, ordurako Zabalak, Zutoia Odriozola eta Maialen Artiatx atzean utziak zituen, etzegoen alde handirik bi mendila azterkarien artean, baina diogun moduan arrasatekoak ezin izan zuen Zaldibarkoa harrapatu eta bigarren sailkatu zen Nora Narbaiza, 3garren Ane Zabala. Irudiotan Zabala, honek ere izango du buruan Arrasate udala Txaloñako igoera ero alako helbururen bat, datozen asteotan epe laburrean, eta Elietako proba hau seguruenik entrenamendu moduan ere ederki etorri zaio. Horra, irribarre batekin Ane Zabala, Elgetako lasterketa irabaztea badaki zer den emakumezko honek, eta haren atzetik, eta etzeuen bien artean alde handirik pare bat minutu inguru, Zutoia Odriozola, Atxondoarra, eta atzerago, 256 zenbakidun dortxalarekin Maialen Artiatx, lau korrikalari horien artean egontzen aurrealdeko saltxa hori, tarteka lainoak sartzen ziren euria ere erruz bota zuen une batzuetan, giro desatsegina halako tartetan, baita ikusleendako ere, eta ikusi duzuen moduan, korrikalarietako bakoitza onenak emunda. Batzuk oraindik ahoan irribarrea zukatela, eta beste batzuendako sufrikario galanta.
zalantzabarik azken metro gogor horiek ere jendearen animuekin hobetu egiten dira, lokatzara ere saltzeko beste izan dute aurtengo edizioan entzun ditzagun protagonisten adierazpenak. Ez nioen oso ziur, bezperan euri mordoa egin duelako. Baina, ondo joan da, lokatzazko zegoen eta gustura ibili gara. Ez naukan errekorraren berri, iazko denbora antzerako egin nahi nuen. Banekien zaila izango zela, lokatza zegoelako. Baina, atzetik aurreran entorrela ikusi dut, apustu egin dut eta ondo atera zait. Vamos, que no tenía tampoco la intención de venir a ganar, ni mucho menos, vamos. El año pasado vine y bueno... Ez naiz lasterketa irabazteko intentzioz etorri egia esan. Iaz, lasterketan esan nintzen eta luntx eta antolaketa izugarri honekin batera, lasterketak zure tokian jartzen zaitu. Ez dauka atsedenik hartzeko tarterik. Ni ez naiz oso azkarra, gehiago naiz korrikalari teknikoa, eta hemen ohituta ez nagoen erritmoetara joan behar dut. Ondo estutzen dian lasterketa da hau. Aurten errepikatzeko erabaki hartu dut, eta ea datorren urtean ere hemen egon gaitezkeen. Que viene veremos también si puedo volver. Bueno, Iana, zera joan da gaurkoa? Bueno, ondo, gustora ibili naiz, sentsazio aldetik eta indartsu, baina onartu beharra dakat egia esan lokatzakin kotera jo nagola ja. Temporadia hasi dotenetik ez dagoen karrera bat ziku egin dotenik, eta azken aldizan torpexa marnabil sentitzen aldapa bera lokatzasko dagonean, ze, bueno, badia hilabete batzuk lan erorketa bat eukine bala bastante gogor eta pizkatxo bat bidurra hartu dotzat. Orduan, aldapa bera lokatzasko dagonean eskuko frenoa gotata juten naiz eta horrek amorru puntu bat emoten dozta, ze denpora asko galtzen dozu, ritmoa galtzen dozu esabape eroso joaten. Baina, bueno, gainontzekoan, gaurkoa izan da karrera bat, mutil batzuk pasatzen zozten aldapa bera, nik aldapa gora harrapatzen duten dolaxe joan ga, rifirrafe, eta azkenian amaieria berut izan danez, hor 3 bat postu edo galdu ditute, sailkapen orokorrian, baina, lata guztiz lortu lehenengo emakumea jatzia eta posi gustora. Herriko karreria espeziala da beti, eta bertakoa izan arren beti sartzen dozku etxoko batzutatik ezautzen ez txitutenak, eta holan demoten da beste leku batena hola, eta posik. Ondo, gustora, pentsau baino beto, egin esan. Euraldixek gitxi gora bera lagundu gaitxu, así que gustora, ondo. Aurreko postuetan zelan ibili zarie, ez dakit, postu aldaketan eta... Gitxi gora bera, presara arte Mikel eta Bixo jungaz, eta atzien behitzen genduenen inorrezan agertzen, igual minutu batera edo horretatxo baten agertzen. Baina presatik igotzen hasi, erdei harutz, da irabazin dagoen agertu da bizkor baten atzetik aurrera, eta pasaben gaitxu, nik agunta behin jot, berakin jot apurtxo bat metro batzuk, da Mikel gatu egin da. Da, apurka-apurke distantzixietaten jundozte, eta bixe, berroi bat segundotara mantendu dut, intxortar arte, da intxortatik bera ja berroi segundo horrek, 50 segundo horrek kentzia imposible da. Ondo, politxe, lokatz asko, baina gustora. Ondo. Bigarren sartu zara, hoian anantzetik? Bai, oso posik, bai. Espero baino beta, así que posik, bai. Elmugara sartzen zeraukin duzuz karrampak eta, Bai, intxortako azken aldapatik ja gemeluek igotzen hasiataz, eta esaten eman, enaz helduko, baina lagun bat juntauna, eta venga, astiro beruntz, eta ondo. Lokatzetan gustora, orduan ibil. Gustora, bai, gustora eta ondo. Bueno, Josu Ondarrutik ezagutzen zen duen ibilbidea, Josu? Bai, pasan urtein etorri nintzen, baina, rekorrido oso diferente, bizkat zikotxua urten base askoaz, da, bajadak eta bizkat teknikuko bazen, baina ondo, guztua, politxe. Hirugarren egin dozu, ez dakit, lehenengo eta bigarren horre eskure eukin dozu zen edo? Bai, hasieran nahiko biztan ikusten ginen lehenengoko 5 edo 6-ak, baina gero bajadan eskapan gazta lehenengoko bizak, eta justo azkan intxortako subidan ikustenean, bigarrena 50 metroa, baina subidak horrela eta ezin izan da atrapada. Gero bajadan minutu eta piko bat azta, azkain 3-arren, baina posik. Bueno, Hane, zelako sentsazioa, zelan akabo duzu? Oso ondo, disfrutatzen hori, lokatzartian eta oso ondo. Hori bile gara ni eta beste bi neska, jolasian, bidea izauzuman, eta oso politxa, bai, disfrutauta. Lokatzak oso horrein dugu bibilidea, edo? Bueno, zati batzutan bakustau itzen zen eta, baina, gustora. Azkenien Euskal Herri txankaz eta badakigu amense daukogun, bai. Elgetan zuganea gustora, ez? Lehenengo edizioan irabazi egin zendun, gaurkoan be podium, zo gustora. Bai, gustora. Gainera jende pilo bai animatzen, ezagun asko be bai, oso gustora. Eta antolakuntza atletik eta txapo, oso ondo. Zelan joan da lasterketa? Ongi, gustora. Lokatz pilo batzen, baina politxe izan da bai. Gogorra? Divertigarria, gogorra baino gehiago.
gustora, bai, gogorra bukaera okerrena, baina ongi bukatu dugu. Bueno, sentsazio honekin bukatu duzu. Bai, gongi, men bukaeran ja bolak amagoak egiten, baina gustora, bai. Hori zer gertatu da, jende asko sartu zareten mugara karranpakin, eh? Bai, eski azkenen, ratoz gerristatzearekin, esfortzu gehi egiten da, eta jendeak sufritu indor, bai. Pixka luzia injat, baina, bueno, bukatu gau, hori zan helburua. Lokatzaz ez da egite gogorragoa izan dan? Bai, askoz gogorragoa, bajau naiz lurretik, bai. Esan non espera inbeste, baina, bueno, ondo, politxa. Bueno, azkenean abiadura be handia izan da, ez da? Maia polite. Bai, gainera azkenengo aldapia gogorra, hor zeuan kuadrilla, eta horrek indarra egundoz, eta horri indo gogora, tope. Jodu da, nau. Bai, lehengoko aldiz itxotena 30 kilometro, eta hankak, jodu nau, bai. Minduta, bai. Nire karreria die 15 kilometrokuak itxendot beti, aurte lehengoko aldiz da 30 kilometro itxotena, eta hankak ezin. Lokatzarekin gogorragoa izan da, edo? Bai, moten da, oindotela surfa enbede korrika, bai. Oso politxa, lokatz pilo bat, baina bueno, oso gustora. Ibilbidea oso politxa eta oso gustora. Bueno, posik eta sentsazio honekin bukatu duzu. Bai, hori da, lokatz beteta, baina bueno, oso posik. Errepikatzeko moduan? Bai, datorren urtean, segurazki berriro etorriko naiz. Gaizki, beherutza lokatz asko, karranpak, oso gaizki batzotazke zatixan, bastante kriston karreria egin torrarte, baina bueno, bukatu gau eta da posik. Sentsazio kasi gozoak? Bai, ez, azkenengo kilometrua da bajadia eta oso gaizki. Sartu naz hor, lokotzara baten, saldixak eta egoten ezen toki baten, zapatiatan aurtegat, baina bueno, posik, denporaz behintzat oso ondo eta arrasate udala atxi begira sentsazio honekin. Oso negauta. Igorek eta jetxe ere kriminal. Gorra, bai. Gaina gaur lokatzak indaula, pare bat aldez gauzitxa eta honan da, bueno. Zure lehenengo aldia zen hemen elgetan, edo? Ez, laugarrena. Bertakoan ez da, hau beti inberra. Eta sentsazioak, zelan buke gaurkoan? Ondo. Azkenengo aldapak, eta, bueno, lagundu iten dizote pixkate errekuperatzen, baina... Bai, ondo, gustora. Gorra. Bai. Lokatz asko, egualdia ona, gorriteko, baina lokatz asko eta bukaera netzak gogorra izan da. Karranpak edo, bor? Bai aurreaka, bai atzeaka, danak. Ondo, guztua. Lehenengo lastaketa izan da trail runningean. Eta, guztua. Espektatibarik etorri gara, egualdixak ez tola ondo, baina ondo, guztua bandak. Aloñako igorera begire, edo? Exactamente. Sartu gara, marroi bertan sartu gara, eta apur bat dorsala jarten ikasi, eta karrera sentsazio horrek hartzea torriga. Beste ez. Oso ondo, bai. Kantzauta, baina lokatzan dira, baina bueno, oso ondo. Gorra? Bai. Malda gora, malda bera, baina gorra, bai. Errepikatzeko moduan? Bai. Fenomeno, asko gozau dugu eta edarra izan daka, lasterketia. Zorionak antolatzaileei, kriston lan haitzen dabe urterota, Gorra? Bueno, beti intxortan eri sobran gelitze jat, baina bueno, pasau biharrekoa da, eta bai. Ez da gustoro gereltu zaren, zure sentsazio propioekin? Bai, hombre, behin bukatuta gero, jasotako animo danak eta gero, eskerrak eman dan, gaina animoa etxik, zela ez, oso pozik, onpintxua jan gainera, zike... Guztua, baina kriston antolakuntza, eta zorionak danai, erreko danai mez. Ibilbidea, zer irutu ziaz? Politxe, bai. Korrikalaie, eta lokatzetan, altza nahi den. Ondo. Urrengo urtean berriro? Bai, igual bai. Ez etzik ez dugu zan.